musika zertu dute gutaz. Bai, famoso hauek, bildur pixkat ematen dit, eh? Ni bere, bai. Bai. Jatian. Apel. Bai, oso ondo bitzu zen, ez dakit. Gaina, aurreneko aldiz ikusi nuenean, sorpresa hartu nuen. Denuen uste olakorik egiten zenik euskaraz. Eta sorpresa hartxegin hartu nuen, bai. Animo. Vale. Eskerrik asko, Imanol. Zuk ere oso pelikula honak egite dituzu. Imanol. Bai, Uribe, ez? Joder, txasi, ez da telebistarek ikusten. Telebista kuestra da interneteko programa. Internetik be ez topisten apenas. Osa, nago purrete de mundutik aparte. Osa, ez ziotzu dela hundu. Hori urdan garintzan, ez? Ka, nola ikusiko du telebista bat. Hainbeste, paiketakin eta... Bai, bai. Bai, esan, mutila, jo, ematezun eskondu zanean eta... Bai, baina, geho, ka, izorratu dute, tipoa, eh? Nire gasko zen ditze, eh? Opa, opa, Iñaki. Opa. Bale, porro atxo. Bale. Argiakoa, berez, beraz, astero jasotzen dut aldizkaria, eta irakurri egiten dut, baina jarraitzen dut ere berandu egin zailoa, tarteka, eta bueno, egiten zait, aportazio oso handia egiten dela, argian aldetik gan, ikusentzun ezkoen arloan, ez, informazioa, gainera modu katxondo batean, ema. Unkitzen ari nahiz takolo. Zetako? Zetakolo? Hau txirri da. Ah, bai, nik erre dudana bezalakoa. Segi, segi aurrera. Onda, modu alaia, harina, ententen igarria, eta, bueno, ustartu egitezke, informazioa, eta humorea, eta alorretatik, ba, bueno, zorionak eta segi horrela. Bai, nik argian, argiako web horrealden ikusi izan dut, eta, bueno, oso kurioso eritzen zait, egin duen lanak egizan, gustatzen zait, bai. Kurioso. Curioso. Ona dela ez esateko modu ona. Curiosoa dela. Bai, bueno, bai. Igual curiosoa... curiosoa ona edo txarra da. Txarra. Txarra da? Bai. Jabe, baina behi da irripar batekin esan du. Horretik. Gure laguna da. Bai. San. Ze grinch zauden gaur. Bai, broma ikusten dut. Ikusten dut webidez, webunean ikusten dut. Nola ikusiko du web bidez, hau bizia deskonektatuta, jode. Programa freskoa dala, batez ere barre asko egin dituen Patxi Lopezen parodia bat egin zutenean. Parodia? Baze parodia? Osea, pasatzen dugu hemen hilabete bat Stanislavski metodoakin Lopezen personajea lantzen eta jendea parodia bezala hartzen du. Bai, bai, bai. Zuetena nola Patxi eta ere zuetena ba Patxi López zegoen tren batean eta bueno egun hartan topoan grabatu zuten grabatu beharreko saioa eta iruditzen oso saio freskoa dizuta 75 bat saio egin dituztela ja eta bueno grazia egiten ditu bai jarraitzaile fina Lópezen egin genuenetik ez du ikusi berandu tipo Mikel honek negu gorria gutxi zuenetik nik ez dut oso fin ikusten eh Tori? Mikel Bap. Ah, panekin. Ez da Mikel Bap, bai. Bai. Ez? Bai. Bai, bera da, ez? Ikon esango nuke Patxi Lopezen hain genuenetik espadu ikusi, oza, hori badauka ipatzeko, hori ogeta mairu garrana zan, berroetapiku programa dara mala ikusi gabe. Zaiz, ba, deskonektatuta biziala. Bai. Nizon hau ez da interneten ibiltzen. Bai, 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 hasieratik gaina, eta ibiltzen zait gaina esparru bat jorratzen dutela, ba ez da ona edo oraingo zetzeona jorratuta, eta beharra handia da, bueno, ez da umorea, eta sarkasmoa, eta pixka bat, ba, bueno, gozak bere tokia jartzea. Eta ni oso jarraitzaile sutsua naiz, egin esateko. Jarraitzaile sutsua ditu. Bai. Nozan hori? Hori, Maite, eh? Ah, ez kera nahez figatzen egon. Atzitik pasatetan ezagun bat eta horri begira egon nahez. Eta egia da. Bai, egiten. Bai, nire mekanikaria. Egiten, eh? Bai, por zerto, horrekoan kistuna abri egin zen dira. Bai, kotxea ondo orain edo... Ez. Ez.